Gaurko egoera xelebrea da beraz, gaurko egoera xelebrea da beraz, penatzen ez guraso askoren joeraz, ai oiene askoren joeraz, kalean gora Euskadi etxean erderaz. Gurasoi nahi nieke adierazi, gurasoi nahi nieke adierazi, lehengo legezarrean zuen aurrakazi, ai hoien ez zuen aurrakazi, se askan ezen duten erderaz ikasi. Frutua etortzen da, zia erein da, frutua etortzen da, zia erein da, semeak ez badaki erruduna zein da, ai hoiene erruduna zein da, nola ikasi zuek erderaz egin da. Hizkuntzak asko dira mundu zabalean, hizkuntzak asko dira mundu zabalean, babaintza gordezagun modua palean, ai hoiene modua palean, amak erakutsia bere magalean. Gubeintza maite dugu jaio ginanetik, gubeintza maite dugu jaio ginanetik, mundu ontara sortu ginen egunetik, ai hoien eginen egunetik, ama euskera gauza guztien gainetik.